Irailean gaude honezkero eta gehienondako amaitu dira oporrak. Eta oporretan abuztuak zer eman duen jakiteko, Santana hoteleko arduradun Iñaki Pildainekin elkartu gara. Bueno, Iñaki, igual, kaso goizegi, kaso izango da, baina abuztuak zer eman duen, nola joan da abuztua? Ondo, aurtengo urtea oso ona izen da, beste urte batzutan baino, jentia erakarri da ondo, apur bat, bizita beri nagusina ikusi izan dena da, katalanak egon dira, Valentziakoek eta Madrilinoak. Estrangero egon da, apur bat, kapitalak eta apur bat bizitatuaz, eta apur bat, euren jaiek printzipalaz apur bat disfrutatzeko eta bizitak egiteko. Bai, hemen barru aldien beba dauzko bai bere gauzak ikusi izateko, bai, oinati aldea eta harrikutz eta esto, eta gero hemen arrasten baduzko bai, mendi bilialdiak eta egiteko. Gehien baten, eta gehien baten, jentiek etorri izan dana, lau bost bat egunerako, apur bat, bertarako gauzak ikusiaz, eta bertako gastronomia bea apur bat ezagutzeko, bai ezagutu egiten dute, baina bertako produktu apur bat jentiari emateko ere bai. Hemen paraje ederretan gaz, Santana hotelian, eurek zer esaten dutzu apur bat bezeruek, hemengo parajien inguruan adibidez? Eske euren nabarmentzen dute gehien baten, arrasate dagoela posizio baten, hiru kapitalek bizita izateko oso egoki zentrauta dagoela apur bat autopistan sarrera eta irtera duzkelako, eta gehien baten ordu erdi barruen daukela hiru kapitale importantienak hemen inguruan, orduen Araba, Donosti eta Bilbo dauzku oso kamionakin sarrerak eta desplazamentuak egiteko, eta gero, kosta aldie bai dauzku egokiak apur bat bizita izateko. Gehixenak estatutik etorri die, gogoratu dugu Iñaki, nondik etorri die bizitari gehixenak? Guk ikusi ditugunak bizitak, Valentziakoak, Barcelonakoak eta Madrilekoek etorri izan die gehien baten, apur bat, euren bero handi aurrek hanka egiten pixka bat. Eta onerako temperatura honenak, izan ditu, eta sortzi, eta mar handienak. Eta orduen, hemen temperatura horrekin eurek oso ondo gustora disfrutatzen dute. Gabian deskantzatzeko bidea dukete, eta gero honea etortzen dienien, hemen dauden parkeak eta jolasan onbientzako lasaitasuna da, aita da mantzako, gehien baten. Eta zelan daukun terraza edar bat hemen arrasteko biztakin, eta hortako trago hartzeko, otarteko bat, pintxo batzuk jateko egokia da. Jendea atorriko batzuk lotara atorriko dio, baina gero jatetxe zerbitzua badukotzue, jatetxeak zen moduz funtzionatu da abuztuan zehar? Ondo, ni posi nau, iezko bezelan izen da, baina terrazan apur bat gehiago moitu da jendea, girua lagundu du, eta apur bat barruen girua ona izen arren, jentiak kanporako disfrutea dauka, igualdi apes laguntzen baldin badu, azkenien gustora goten da kanpuan, eta terraza mailan oso ondo lan egin da. Eta gero hemendik oazen errepasatzera, zeintzuk izen die, Euskal Herrian bertan hemendik, helburu destinu aipagarrienak, edo nora joaten da jendea bereziki? Hemen bizita holan jentiak apur bat, barrukoak, guken bere izaten dugu apur bat, oizina turismoa bezala. Hori da. Apur bat, jentiak esaten dugu, berse bizita egin likeen, da bestia barra, eta azkenien hemen gertuena dauzkunak apur bat, mendi bilialdiak, hemen arrasaten, eta badaude bai, kutxe txiki, eta beste gauza batzu bizitatzeko, eta gero gehien baten bai, gara oinatin, harrikutzeko kobak, antzasuko oinatiko universidadea, eta gero apur bat, kostak, Bilbo aldeak eta bizita itxeko, Gernika eta badaude ze bizita izateko. Eta gero Gipuzkoa mailan, hasi ja debatik aurrera, daukotzu kostaldea dana. Eta jaialdi epizen dira Donostiko jaialdiak, Bilboko jaialdien nagusiak, eta jentea ez du behar nahi du proba lasaitasuna, baina nahi du apur bat bizita itxea jai horrek apur bat ikusi izateko. Eta horregaitik.
Ez dakit gaur bertan adibidez, hemen bezeroren bat baukozu, enondik datoz, bezerorreik? Oain momentu honetan, daude frantses batzuk egon dira pasoko jendia, 3 matrimonio, eta horre oporraldiak amaitzen ari dira, eta jondira gorutza. Ingles batzuk egon dire bai, baina horrek bihar dauki irteera, eta gehien baten horrek gaur Donostira zoaztela bizita ditzen egun pasa egitega. Eta gero bat daude beste Madrileko bat mutil batzuk ere bai, baina horrek aste osoa doi aste hemen, eta bizita dute apur bat dana. Orduen gertura antzien nahi dut apur bat deskantzatzea, zaitxe bihar behar dute buelta etxera. Eta landetxeak izaten die bisitarien beste helburuetako bat. Eta hortarako, Bergarako San Juan auzoko izal landetxera etorri gara, German Leteke arduradunak ingaz. German, bigarren abuztua zebendako, zer moduz, Juan da? Oso ondo, bigarren uda da, eta oraindik hasten gare, eta oso ondo, jende desente egon da, eta abuztuan batez be Espainiako jendia etorri da, eta ekaina, uztaia eta maiatza partian leku guztietatik, Europatik eta mundu guztietiko jendia dator. Estatutik nondik bereziki edo leku danetatik, lekun bat aipatzeko? Danetik, bai, Valentzia aldetik bai, Madrid aldetik baitxa, danetik. Eta gainera eskertu itxen dabe gure giro eskas hau daukoguna, ze hor kriston bero dauke, eta gustora biltzen dira hemen. Giro freskoan bila badatoz, baina gero zeren bila goten dira, zer bizitatzen da bie, hemen gure inguruetatik? Hombre, gu dauzkogu Euskal Herriko top toki batzuk, badala Geoparkia, Gaztelugatxe, Donosti, Bilbo, horre diez, dana. Eta gero danetik, beste batzuk mendira badatoz, herri txikixak ezagutzera, baina gehien bat ezagunenak dien puntuetara. Gaur bertan egibiez, aipatu ez da zuzeran, kasualidadia jatorrixe daukizuz, baina holandesak dauketzula, eta holandesez beteta dauketzula landetxea. Baina, hola diez gauzak, askotan ez tozu arrazoirik bilatzen, baina kasualidade batzuk izaten diaz, eta, hola xe da. Bergarako San Juan auzoko auzuen gaz, suposatzot, hau leku jakinarazteko landetxien berri emateko, gaur egun interneta ezinbesteko erramintxa da, ezta? Hori da, noski, jendia gehi internetek bitartez bilatzen dozku, eta, gero batzuk zuzenian deitzen dabe. Naiz eta interneten bilatu informazio guztia jaso, gero reserva egiteko orduan, zuzenian, danetik, bai. Kontea zuzeatik, nondi dator landetxe hau zabaltzearen ideia edo asmo hau? Gure kasuan da bizi aldaketa bat, eta, oindala 7 bat urtero hasi ginean proiektu honekin, eta hemen txegare. Eta lortu dugu gure helburua eta oso posi gare. Bizi modu aldatzea. Bai, hori da, obera gainera. Aldatu leike alde guztieratara, baina guria izen da askoz behobera. Oporretako abuztua, nola ez, jatetxe eta tabernek ere badauke protagonismoa, eta hemen polpoleko arduradunekin bebagaz. Duni, zer moduz joan da abuztua? Ondo, oso gustora. Beti guztua joaku lan eitia guztuan, eta oso gustora, oso ondo. Bai. Dia ibilida? Nola jendeak gehienak itxin daben, orduan guen dugu lana sako. Azerela goztu, esaten da, benetan, indu. Egon gairu zukaldari eta lau kamarero kontinu, oso posi. Oituri daukatzu abuztuan beti zabalik eukitzeko edo aurten izan daren ez beti? Ez, de primera ez dakit nizela lortzen daren iztia goztuan, ez dakit nik kriston gaztua dira, ez dakit zela lortzen daren iztia. Nik ezin dut. Zabaldu biherra daukatzu bai ala bai? Derri horrez, benetan. Ez da urrengo urtien beha abuztuan, ziposatzen dut, aurtengo errepikatzen bada bintzat, posik? Bai, oso gustora, benetan. Beti guztu jako gaina, porque jendeak gutxio baldin badaube, ambientia egoten da zora garrixa. Porque hemen da ona, gelditzu dana harrixan, azkenean irten da, eta bai, oso posik, benetan oso gustora. Eskerrik asko. Hala ba.